Proposatzen duten jolasa, hau da. Lehenengo eta behin, zutabe ezberdinak inbia dituzue, eta zutabe bakoitzean, nahi dituzuen gauzak ipini. Nik kasu hontan, jarri dut izena, abizena, herria, animalixa, janarixa, arropa, eta puntuak. Ze gehiago sartu aldozue, okurritzen jatzuen dana. Objektuak, etxeko gauzak, ez dakit, eskolako gauzak, nahi dozuena, bale? Zela jolasten da? Jolastu alda binaka edo taldeka. Taldeko bat hasten da letrak esaten. A, B, C, D, E, F, G. Eta taldeko beste batek momentu baten esango dau. Stop! Geratu dan letra horretan edo horrekin hasi biako ga gure taula betetzen. Adibidez, imaginau geratu dela A letran. Izen bat ipini biako A letraz hasten dana. Adibidez, ane. Abizen bat A letraz hasten dana. Arregi. Herria. Abadiño. Animalia. Astoa. Janaria. Arrosa. Eta arropa alkandora. Behin bukatzen dugunean, stop, esan bio, eta garen moduan geratuko da jolasa. Orduan, oin, puntua kontau biako ditugu, zela kontatzen dira. Imaginau taldeko beste batek, eta nik, ane izena idatzi dugula. Orduan, bakoitzantzat, 5 puntu izango dira. Abizenakin. Imaginau, inok ez tabela idatzi arregi abizena. Orduan, bakoitzantzat, 10. Bai, eta holan, izan aldia, errepikatzen bada izena edo dana dalakoa, 5 punto. Espada errepikatzen, 10 punto. Eta listo. Eta holan ingeinke